Fidatuko zara gutaz? Nortaz kasua. Kaixo denoi, saio honetan pertsonen gaineko informazioa eskatu eta eman egingo duzue. Zuek badakizue. Niri asko gustatzen zait nitaz eta nire lagunez eta familia hitz egitea. Gaur, izeba Carmenez gogoratu naiz. Gaztetan oso pilotari ona izan zen, eta txapelketa asko irabazi zituen. Jende gazte askok ez daki ezer kirolari haietaz, baina zorionez, zinemari eta literaturari esker, ez gara emakume pilotari ez ahaztuko. Nortaz gogoratzen zarete zuek? Ezagutzen alduzue emakume txapeldunik? Irene Caminos txapeldunari bisita egingo diote Pellok eta Olaiak. Zer egin behar dugu? Egon lasai, Pello. Zu etzan hemen. Nola? Lurrean itzan? Zertarako? Fidatuko zara gutaz? Ez dakit ba zer esan. Pertsonei buruzko informazioa ematen dugunean, nortaz kasua erabilia aldugu. Gogoratu, zertaz kasua bizigabeekin erabiltzen dugula. Nortaz kasua ordea, bizidunekin. Honela erabiltzen da nortaz kasua. Izena, arrunta edo berezia, gehi kasu marka hauek. Az, izena singularra denean, ez, izena plurala denean, edo ez, etaz, mugagabea denean. Adibidez, Irene Caminosen txapelketez hitz egin dute Olaiak eta Pellok. Pello ez da Olaiaz eta Irenez fidatzen. Nortaz kasua izenekin, galdetzaileekin, erakusleekin eta izen ordainekin erabiltzen dugu. Adibidez, izeba Carmenez gogoratu naiz. Carmen izen berezia da. Nortaz gogoratzen zara zu. Nortaz galdetzailea da. Hemen beste bi adibide. Jende gazte askok ez daki ezer kirolari haietaz. Haietaz erakuslea da. Asko gustatzen zait nitaz hitz egitea. Kontuz, taz kasumarka galdetzaile, erakusle edo pertsona izen ordainekin bakarrik erabiltzen da. Beste hitzekin erabiltzea ez da zuzena. Adibidez, ez dira egokiak Amaiataz hitz egiten ari dira, ez naiz gogoratu Asierretaz eta ez diot deitu. Nortaz kasua aditz hauekin erabiltzen da askotan. Gogoratu, oroitu, ahaztu, kezkatu, fidatu, hitz egin edo esan. Deklinatu parentesian dauden hitzak nortaz kasuan. Asko gustatzen zait, nitaz eta nire, lagunez eta familiaz hitz egitea. Izeba Carmenez gogoratu naiz. Jende gazte askok ez daki ezer kirolari haietaz. Aukeratu erantzun zuzena. Zinemari eta literaturari esker, ez gara emakume pilotari ez ahaztuko. Pello ez da Olaiaz eta Irenez fidatzen. Nortaz kasua. Nortaz kasua izenekin, galdetzaileekin, erakusleekin eta izen ordainekin.
Nortaz kasua aditz hauekin erabiltzen da askotan. Nortaz kasuaren deklinabidea. Ondo izan eta beste bat arte.